Besarka nazazu. Bidearekin amestu duzula berriz esaidazu. Giharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aibar, aurre ikuspenik gabeko bidaiotan galdu nahi alduzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la egin dezagun, ulertuko nuzu. Erra dela hemen esnatzea, ez ezagun baztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaiotan galdu nahi alduzu. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bi begi bilore, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la Kantuak, proiektuak, herriko agenda, eguraldia, kultura, asmakizunak, eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, eguerdion. Ongi etorri gaurko Berbalapiko irratzaiora. Hemen mikrofonoetan Joara eta Enara ari gara aurkezle lanetan. Gaur ekainaren 11, zigarren mailako taldeko ikasleak izango ditugu gurekin batera hemen zuzenean. Gaurko irratsaio mundiala izango da, gure gelaren azkena. Beraz, belarriak zabaldu eta adi egon. Beno, hemen ditugu irratsaioko lehen partaideak. Nortzuk zarete? Gaston eta Medi gara. Eta zer ekarri diguzue? Eguraldiaren iragarpena. Astelehenean urakana izango dugu Elgoibarren. 40 gradu egingo ditu eta egunaren azken partean eguraldia hobetuko da. Asteartean 2 tornado eta 6 lurrikada egongo dira. Ze eguraldi ona ez da? Asteazkenean zaparrada handiak izango dira, kaskabarrekin eta temperatura 1 grado 0 azpikoa izango da. Ostegunean 3 tsunami egongo dira eta zaparrada handiekin lagunduta hori dena pasatu eta gero 2 lurrikada espero dira. Ostiralean egun ona izango da. 69 gradu egingo ditu eta 2 maremoto. Larunbata lasaia izango da. 38 meteorito eroriko dira. Igandean ekaitza izango dira eta 76 gradu temperatura egingo ditu. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Eki eta Luzia gara.
Eta zer ekarri diguzue? Elgoibarko eta gure eskolako agenda aurkeztuko dizuegu. Aurrera, entzulak zein dituzue. Akuatloi saioarekin eta dantza urbanoekin zabalduko dituzte mintxetako igerilekuak ekainaren 14an. Gainera, egun berdinean Trinidadeko tanborrada ere izango dugu gaueko 11etan. Ekainak 15ean buru handiak kalera aterako dira, eta ekainak 23an San Juan zuak izango dira. Orduan animatu zuaren gainetik salto egitera. Eta ostiral honetan 6. mailakoak Azkoitiko igerilekuetara joango dira. Gozatu ekitaldi berezi horietaz. Urrengo partidea entzungo dugu jarraian. Nor zara? Kaixo, ni Dani naiz. Eta zer ekarri diguzu? Txisteak kontatuko dizkizuet. Nahi duzunean. Ume batek esaten dio emakume bati. Ama, eskolan despistatu deitzen naute. Eta emakumeak erantzuten dio, aizu aurra, joan zaitez zure amaren gana. Zer da umeak egiten duten lehen gauza uretara jaustean? Busti. Orain Ibanek txistea ukrainieraz. Zer ez da sartuko laptiko handien ere? Что не вместится даже в самую большую кастрюлю. Primeran egin duzu, eskerrik asko. Hemen ditugu hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Josep eta Inez gara. Eta zer ekarri diguzue? Zientzia azokari buruzko informazioa. Nahi duzuenean. IMHko Roberto etorri zen eta erronka bat proposatu zigun. Ondo birziklatzen ez dugunez, hondakinak berrizteko makina bat egin behar genuen. Orduan informazioa bilatzen hasi ginen. Planak egiten, makinarako materiala ekarri, esperimentuak egin, makina sortu eta azkenik zientzia azokara joan ginen makinak aurkastera. Orain Josepek arabieraz esango du. أول حاجة مشينا جاو صحاب إياماتي وعاد باش قالوا لنا نديرو واحد الماكينة اللي تتخلي آية بصورة في بلاصتها. عاد باش بدينا تنديرو الرسم ديال الماكينة. عاد باش بدينا تنجيبو الأدوات عشان نديرو الماكينة، مثلا كرتون، بلاستيك، كاغط وحوايج كتر. هاكشي كامل فاش درناه مشينا لإيامات نوريو الماكينة تاعتنا. عاد باش بدينا تنديرو الماكينة وديناها لسيانتيا سوكا. Zein interesgarria izan den zuen proiektua. Prest daude hurrengo izlariak, nortzuk zarete? Kaixo, gu Bibian eta Sare gara. Eta zer ekarri diguzue? Zorion tartea aurkeztuko dugu. Aurrera ba! HH irubeko Sofian Bauta Elazobik ekainaren 12an 4 urte beteko ditu. HH2ako Dardankunik ekainaren 16an 4 urte beteko ditu. HH bostako Fatima Benganak ekainaren 15ean 6 urte beteko ditu. HH5beko Koruk Kasmi ekainaren 15ean 6 urte beteko ditu. LH batako Josu Lazuenek ekainaren 16an 7 urte beteko ditu. LH iruako Adnan Emodianek ekainaren 9an 9 urte bete zituen. LH bostako Enez Morais Boiainek ekainaren 17an 12 urte beteko ditu. LH6beko Alan Alessandro Pablo García Quevedo ekainaren 16an 13 urte beteko ditu. Gaur, HH4beko Razan Bulmanik 5 urte betetzen dira. LH3beko Nour Rajdi El Mouafok 9 urte eta LH lauako Jean-Pierre Murillok
11 urte betetzen dituzte. Zorionak guztioi! Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Oso ondo, eskerrik asko. Zer ekarriko digute hurrengo esatariek? Nortzuk zarete? Eguardion, gu aizea eta mai gara. Eta zer ekarri diguzue? Ez asmatu, tartea aurkeztuko dugu. Aurrera, nahi duzuenean. LH bat, bi eta iruma elakoentzat asmakizuna eskolako gauza bat da eta erabiltzen baduzu gauzak desagertzen dira. Zer da? Berriro errepikatuko dut. Eskolako gauza bat da eta erabiltzen baduzu gauzak desagertzen dira. Zer da? LH lau, 5 eta 6 mailakoentzat asmakizuna. Lurrean bai, larruan ez, larrean bai eta landan ez. Zer naiz? Berriro errepikatuko dut. Lurrean bai, larruan ez, larrean bai eta landan ez. Zer naiz? Erantzunak zuzendaritzaren sarreran dagoen kuntxo sartuko ditugu. Datorren asteko saioan esango dugu irabazlearen izena. Aurreko asmakizuna Hiruako Mariamek asmatu zuen eta erantzunak giltza zen eta 4, 5 eta 6 mailantzan ez du inor asmatu. Eskerrik asko. Prest dago hurrengo hizlaria, nor zara? Ni Maialen naiz. Eta zer ekarri diguzu? Gure jaialdiari buruz hitz egingo dizuet. Aurrera ba! Jaialdian elgarrekin abestia dantzatu genuen. Hasieran arazoak eduki genituen. Abestia aste bat lehenago aukeratu genuelako. Gainera 2 egun bakarrik genituen dantza prestatzeko eta egun bat bakarrik bestei erakusteko. Azkenean denboraz lortu genuen dantza erakustea. Dantza ondo irten arren lehenengo egunean arazo txiki bat izan genuen. Ez ziguten abisatu konfetia guk erosi behar genuela eta ez genuen bota. Baina bigarren egunean bagenekienez konfetiarekin pixka bat pasatu ginen. Konfeti bat ataskatu egin zen, baina hala ere bota genuen, eta bukatzeko loreak eman zizkiguten. Oso ondo, eskerrik asko. Beno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu, baina aurretik eskerrak emateko ordua heldu da. Kaixo, gu Maie, Ander, eta Josef gara. Irakasleei eskerrak emango dizkiegu. Lehenengo Breixori kurtsuan zehar asko lagundu digulako. Gero Nerea Larrañagari, proiektuan zehar lagundu digulako. Leireri matematika laguntzen digulako eta Mireiari oso jatorra delako gurekin eta beti laguntzeko prest dagoelako. Eta azkenik Juan Cruz, Rebeka eta Mauri ere bai. Errespetua zer den erakusten digutelako eta gauza asko erakusten dizkigutelako. Horrez gain, urte guzti honetan eskolan izan ditugun irakasle eta langilei ere eskerrak Blanki, Agurtzane, Maite, Ali, Nerea Lago eta Gorostiza, eta Arrate, Ana, Iñaki Otagi, Iñaki Tolosa, David, Ane, Olatz, Izaskun Iturbide, Eugenio eta Mika Zukallaria, eskerrik asko guztiei pazientzia handia izan duzuelako ikaslekin. Oso gustora aritu gara zuekin. Kanta politonekin usten zaituztegu. Agur eta datorren astera arte ondo izan. Gozategi, que lo que volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare, ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaude gu, no erazoazu, jezalen paranda, oaxeremos kortu, gurekin benduzu txiki urragu.
kriston ahulayu. Animaz, gaztian inaz, baina buruz aborruari jamin eta txekeatzen, berri joseatzen. Enaz jazten karuna zure posa marrazten. En su versión no hay nada más cabrón. Esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatuz batera petardukin kalera. Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezena karrapana, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Y egun hau itzarri tragos en el jaizala, así que dale don dale, dale, eli don dale. Gurekin bilduzu, txiki urlagu, askalos dien ino kriston ahulayu. Cali mucho cerveza, buruan buti vuelta. Etxetik eten eta etzinator de vuelta. Zerruan atazko gainetik txiri vuelta. Elitan ibarra eskalokatzez laueteta. En su versión no hay nada más cabrón. Esto es ulertzen, así que hor konpon. Txikitatik batera petardukin kalera. Jaixak hasi eta gu ezin heldu etxera. Zezena garrapana, así que dale don dale, así que dale don dale, dale don dale. Y egun hau itzarri tragos en el jaizala, así que dale don dale, dale, eli don dale. Volumena igota martxan jartzen gare. Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Volumena igota martxan jartzen gare. Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaudegu, nore zuazu, jaizalo parranda dago eserimos kortu. Gurekin bilduzu, txiki urragu, askalos dien ino kriston ahulayu. Etxepen gaudegu, nore zuazu, etxepen gaudegu, nore zuazu, nore zuazu, nore zuazu. Etxepen gaudegu, nore zuazu, etxepen gaudegu. Ez gaituzu maite baina gu hemen gaude. Etxepen gaudegu, nore zuazu, jaizalo parranda dago eserimos kortu. Gurekin bilduzu, txiki urragu, askalos dien ino kriston ahulayu. Etxepen gaudegu, nore zuazu.